Aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki, jauna, Kristo erruki, jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, Jesu Kristo goretxiz eta Espiritu Santua guri emanez, betiko biziaren ateak zabaldu dizkiguzu. Egizu zure doa jaundi hauek hartu ditugunok, zure zerbitzari zintzoagoak izan gaitezela, eta fede honetan beti aurrera egin dezagula zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik, egun haietan Agripa erregea eta Berenike Zesareara etorri ziren, Festori agur egitera. Egun asko egin zituztenan, eta Festok Pauloren auziaren berri eman zion erregeri, esanez, bada hemen gizon bat, Felixek giltzapean utzia, Jerusalenen nengoela, apaiz nagusiak eta judutarren zaharrak etorri zitzaizkidan, haren aurka epai eske. Nik hau erantzunien, erromatarrok ez dugu ohiturarik inoren aurka besterik gabe auzia erabakitzeko, lehendabizi salatzaileak ekarri behar zaizkio aurrera, salatuak bere buruaren alde egiteko aukera izan dezan. Etorri ziren beraz, nerekin onera eta nik luzatu gabe, biharamonean auzia aulkian eserita, gizon hura ekartzeko agindu nuen, eta salatzaileak aurrean zaudela, ez zioten nik uste bezalako salaketa bat ere egin. Eztabaida guztiak beren arteko erlijioari buruz eta hildako Jesus bati buruz zituzten, Paulok bizi zela esaten baizuen. Halako auzitan nik ez nezaioken ezer egin, eta Jerusalena joan nahi altzuen galdetu nion, auzia han erabaki zezaten, baina Paulok gora jo zuen, giltzapean euki zezatela eskatuz, bere auzia Augustok erabaki zezan, eta nik Zesarrengana bidali arte giltzapean eukitzeko agindu nuen. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia. Jainkoak baitu gaur Kristo piztu, aleluia. Bere indarrez piztuko gaitu, aleluia, aleluia. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, jauna zuekin eta zure espirituarekin, Jesu Kristoren evangelioa, San Juanen liburutik, aintza zuri jauna. Jesus bere ikaslei agertu zitzaielarik eta haiekin jaten zegoela, honela galdetu zion Pedrori, Joanen seme Simon, hauek baino gehiago maite al nauzu. Pedrok erantzun, bai jauna, zuk badakizu maite zaitu dela. Jesusek orduan bazka itzazu nere bildotsak. Berriro galdetu zion, Joanen seme Simon, maite al nauzu. Pedrok erantzun, bai jauna, zuk badakizu maite zaitu dela. Eta Jesusek zaindu itzazu nere ardiak. Hirugarrenez galdetu zion, Joanen seme Simon, maite al nauzu. Hirugarrenez maite al nauzu galdetu ziolata, goibeldu egin zen Pedro, eta erantzun zion, jauna, zuk dena dakizu, zuk badakizu maite zaitu dela. Jesusek orduan
bazka itzazu nere ardiak, bene-benetan diozut, gazte zinenean zerorrek lotzen zenuen garrikoa, eta nahi zenuen tokira joaten zinen, zahartutakoan ordea, besoak zabaldu beharko dituzu, eta garrikoa bestek lotuko dizu, eta zuk nahi ez duzun tokira eramango zaitu. Hori esan zion, nolako heriotzaz jangoikoa goratuko zuen adierazteko, eta gero esan zion, jarrai neri, jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Lehenengo irakurgaian entzun dugu, eta oso gauza polita da, Festoren jarrera, esan genezake, Pablo giltzapean sartu zuen, salatu zutelako, baino berak eta erromatar zuzenbideak eskatzen zuen bezala, eta gaur egun esan genezake mentalidade juridikoan hala da, zuzenbide penala ez daiteke aplikatu frogari gabe eta bi aldeak entzun gabe. Eta hala jokatu zuen osongi Festok. Aurreneko gauza, Pablori esanez, salatu zaituzte, baino gero baita ere, salatzaileak entzun eta bere defensa entzun nahi zuen, eta ezin kondenatu hori egin gabe. Esan genezake, zuzenbide penalaren oinarria hauxe degula, eta erromatar zuzenbidetik datorkigula. Hain zuzen ere, hau esan genezake, pertsonari leporatu, baino baita ere berak bere burua defendatzeko aukera eduki behar duela. Gauza oso importantea da, batez ere zuzenbide penalean kondenatu ahal izateko. Eta frogarik ez balin bada, gerta daiteke pertsona bat errudun izatea, baina frogarik ez bada ez daiteke zuzenbide penalean kondenatu. Esan genezake, garantia horrek batez ere bilatzen du errugabe bat kondenatua ez izatea. Horregatik hoixe da lehenengo irakurgaian agertu zaigun errealidade hori, eta Pablok bazekin hori. Nonbait Pablo pertsona inteligentea zen. Eta bazekin baita ere, ez zezaketela, bera juzkatu, erromatar hiritartasuna zeukelako, Jerusalenen bere borondaterik gabe. Eta berak nahiago izan duzuen Augustok, enperadoreak juzkatzea, eta ez judutarrek. Bere eskubidea zen bezala. Horregatik, gainera, nola atzoko irakurgaian entzun genuen, nola jokatu zuen Pablok horren esan genezake pertsona azkarra zen, pertsona argia zen, eta erromatarrantzako izan duzan doktrina kontu bat. Bai, esan du, Jesus bizi dela, besteak hilik dagoela, baina nik ez dut ikusten deuse kondenatzeko modukorik. Eta lehenengo irakurgaian Paulo, eta gaurko evangelioan Pedro, gainera, bik egun berean ospatzen ditugu, Elizan, San Pablo eta San Pedro, ekainaren 29an, eta gaur bik protagonista ditugu. Eta Pedrok, oso ezaguna da, Jesus 3 aldiz ukatu zuen bere nekaldian. Pedro zan, Jesusek aukeratutakoa bere ondorengoa izateko, bere ordezkaria izateko. Berai izen aldatu zion, bera zan Simon, eta Kefas jarri zion izen, hau da, arroka, arkaitza. Petrus heldu da latinetik, harria, hitz horretatik. Eta horregatik, Jesusek esan zion arroka honen gainean, eraikiko dut nire Eliza, halako promesa egin zion Pedrori. Eta gauza politia da ikustea, naiz eta Pedrok 3 aldiz ukatu, nik ez dut ezagutzen, nik ez dakit norden pertsona hau, nik behin ere ez dut ukatu zuen 3 aldiz Jesus ikaratuta. Halako giro ikusi bai zuen, eta ez darritzeko ikaratzea, baina ukatu zuen 3 aldiz. Eta ordun, esan genezake, mentalidade humano batekin, gertaziteken esatea 3 aldiz ukatu nauzu, ja etzera gehiago izango, nire ondorengoa, o nire ordezkaria, o oain esango diot beste bati. Joani, edo Santiagori, edo beste edozein apostolori esango diot, zure tokia hartzeko, zuk 3 aldiz ukatu nauzurako. Mentalidade humano batekin, hola gertatu ziteke, naiz da barkatu. Esamono, barkatzea izut, baino ja, zure toki hori, zure postu hori kenduko dizut. Baino hori ez da jangoikoaren mentalidadea, hori ez da jangoikoaren barkatzeko modua. Berak barkatzen gaitu erabat. Horregatik, Pedrori esan zion, maitean nauzu, 3 aldiz. Eta azken finean erakusten digu, gure erlijioan hoixe dela importantena, maitatzea, maitasuna. Eta 3 aldiz esan zion,
hirugarrenean gainera goibelduta, ohartu zen zergatik galdetzen zion Jesusek 3 aldiz. Eta Jesusek jakina bihotzetik barkatu zion, baino gainera konfirmatu zuen bere toki horretan. Bazka itzazu nire ardiak, berriz ere Jesusek berretsi zuen Pedro bere eginkizun horretan, bere ondorengo izate horretan. Hor ikusten dugu Jangoikoaren barkazioa zenbaterainokoa den. Eta nahi du baita ere gu saia gaitezela berdin jokatzen. Hau da, ez barkatzen bakarra, bai barkatzen, ez baizik eta bihotzetikan. Hoxe da, Jesusek eskatzen diguna, gu humanoak gera eta hortarako ere bere laguntza behar dugu. Baina edozein kasutan bere ejemplua hortxe dugu, begi bistan. Eta bukatzeko, ohartzen gera baita ere, Jesusek ez dituela pertsona perfektuak aukeratzen, humanoak aukeratzen ditu, aukeratzen gaitu, baino beti horregatik berarengan eduki behar dugu konfiantza eta ez guregan. Begi honez, begira jauna zure herriaren eskaintzari eta bihal ezaiguzu Espiritu Santua gu garbi gaitzan, eta gure eskaintza zure gogoko izan dadin Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen egokida bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, Jangoiko al guztidun beti ereko horri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Hilen artetik piztu ondoren, agerian agertu zitzaien bere ikasle guztiei, eta haien begien aurrean zerura igo zen, guri bere jainkotasunean parte emateko. Horregatik pazko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, Osana, Osana, zeru goienetan, bedeinkatua, jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte haudegu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzurako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak,
eta hildako guztiak arritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jaungoikoaren Ama Maria doatsuarekin, bere senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita Jaungoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu Jauna, gaitz guztietatik emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra orain eta beti Jesu Kristo gure Jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, eta eskurik eman gabe emaiozue pakea elkarri. Jaungoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki Jauna. Jaungoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki Jauna. Jaungoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen Jaungoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak Jaunaren maira daituak. Jauna, ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzego, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jainko Jauna, sakramentu honen bidez garbitzen gaituzu eta janaritzen. Egizu ematen diguzun indar berriak betiko bizia iritsi dezaigula Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin. Bedeinka zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte Jaunaren pakean. Eskerrak Jaungoikoari. Zeruko Ama, izar argia, zugana gatoz pozik. Zeruko Ama, izar argia, zugana gatoz pozik, gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik.